lanetan da barne bakearen eztandan beste gande bat, otxalde pasa bizi izan dugun zitzaren ainorantzan. Triste nabil, kestakit zergatik eserren nabil arrazoi badik. Gaur oel geratuko naiz, ez dut kalera atera nahi. Segiteko den ikasi du, eskoko eta presto hitzak barri. Notantzat jakin gabe ezin asaitu, plato ezinekin ezin afaldu. Kontaktu fisiko falta, soldamen aparta, etxean itxita egotearen martxa. Ez da ilusiorik, ez da helbururik, munduak ez ditu da abisua eman badik. Da ez naiz inorekin hitz eiteko gai, baina bakarrik ez duteko nahi. Xatean nabil, babes ezkean, biotantzako pilule menpean. Saiatu naizela barne